lortu genuen, uste dute klubak, zaletuek, dana jokalariak, azkenean talde baten zuzendaritzan zaudenean, garaipen asko lortzen baituzu beti da jokalariengatik, klubarengatik, jendearengatik, eta danok azken urte hauetan partiduak pilatzen zoaz, eta zenbat eta partidu gehiago jokatu, aukera gehiago dauzkazu zifra horretara llegatzeko, eta zenbaki bat bakarrik da horren atzetik, eta lana eta jendearen eta klubaren laguntza, eta jokalariena batez ere. Uste dut urte desente direla klubean, eta oso posik, hemen egon naizenean beti sentitu naiz etxean egongo balnintz bezala, eta oso posik eta oso eskertuta, beti jendeak eman didan tratuagatik, beti klubak eman didan tratuagatik, eta oso eskertuta. Urte haietan, bigarren mailan urte oso onak egin genituen, egia esan da, baina beste urte batzutan beti geunden jeisteko zorian, eta urte askotan azkenengo jardunaldian salbatzen ginen. Orain exigentzia beste bat da, uste dut horretaz jende ahaztu egin dela, baina horrelako urte asko eta asko izan genituen, eta ez orain dela hainbeste. Eta oso oroitzapen onak ditut, asko ikasi nuelako urte haietan, jolastu nuen Bixente, Artetxe, Olano, ez dakit, guzti horiekin, Eibarreko Arriola, mitoak izan direnak, eta asko ikasi nuen bere garaian, eta oso urte onak izan ziren. Uste dute daukagun saletuak, daukagun ambientea etxean, oso leku berezia da, zelaia ere txikitsua izanagatik oso gozoa da, bai partiduak ikusteko, bai jokatzeko, bai ez dakit, gero gainera herri txiki bat da, eta herri txiki horrek lortu du lehenengo mailan egotea, eta hori oso zaila da, eta danari esker izan da, eta urte oso politak bizi izan ditugu, eta orain hor gaude berriro, bigarren mailan ez dela erreza, ez da ere, bigarren mailan egotea eta baloratu behar da, azkenean herri txiki badalako, eta gaude borrokatzen herri edo hiri handien aurka, eta hor jarraituko dugu borrokan, eta bukaerara arte aurtenia lortzen dugun.